just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. Gure gorputzak edo zein makina bezala erregaia behar da. Eta ez bakarrik giharretarako, bururako ere bai. Beraz, erregaia era egokian, elikagai ugariak eta arlo guztietako elikagaia jatea ezinbestekoa da. Elikadura egoki batek gure gorputzean beste eragin batzuen artean eragiten du konzentrazioan, gure osasunean eta guzti horrek ere eragin izango da gure ikasketetan. Rendimendu hobea izateko, konzentrazioa hemen hobea izateko, osasuntsu egoteko eta horren ondorioz emaitza hobea izateko. A backless dress and some beat up sneaks. My discotheque, Juliet, teenage dream. I felt it in my chest as she looked at me. I knew we were bound to be together, bound to be together. She took my arm, I don't know how it happened. We took the floor and she said, oh, don't you dare look back, just keep your eyes on me. I said you're holding back. She said shut up and dance with me. This woman is my destiny. She said ooh, ooh, shut up and dance with me. Oh, come on, girl. Zuek duzuen adina oso garrantzitsua da zuen gorputza orain hasten ari delako. Beraz, kontutan izan behar dira zuen behar izanak. Bai mentalak, hau da ikasketetarako eta bai zuen gorputzak egiten duen ariketarako eta abar. Beraz, hori guztia kontutan izan da, bakoitzak bere behar izanak izango ditu, ekintzaren arabera eta abar. Baina beti ere, jakinda, zuen gorputza adin honetan hazkuntzarik nabarmenena egiten duela.